Egunon, Anaia Arrebok. Gaur ere, igandero bezala, hemen batu gara, Audizako aterpean, jaunari eskerrak emateko eta maite dugula esateko. Eta bueno, gaurko mesan bi pertsona berezi ditugu, han atzean eserita daudenak, hain zuzen ere Jesukristoren familiatik gertuen geratzen direnak, diren bakarrak. Eta bueno, mesari ezira emateko mesedez. Oh happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus was, when Jesus was, when Jesus was, when Jesus was, oh happy day, oh happy day. Gaurkoan, Jainkoa Moisesi agertzen zaion pasartea irakurriko dugu. George Lucasen testimoniu. Egiptoko exodoaren ondoren, Moisesek bere herria giratzen du Olimpo mendiaren oinetara, Jainkoaren presentzia sentitzeko eta usaitzeko. Baina herriari bosta jola zaio. Moisesek orduan desesperazioak eragana, suizidatzea pentsatzen du. Olimpo mendiaren labar batetik bere buruaz beste eginez. Kristoren augetekin, kontroltako azkura zuela eta musika entzungailua izorratua, bapatean Jainkoak oihukatu zion. Begira, ikusten dut inutil hutsak zaretela. Beraz, 13 mandamentu idatziko dizkizuet panfleto hauetan. Horra. Jainkoak bere jakinduria mugagabean 13 mandamentu hauek eman zizkion Moisesi, bere herri astakirtena bidezidor egokitik bidatzeko. Ez diozu inoiz esango zure senar edo emazteari adarrak jartzen, ez diozu Filipinorik edo txupatxusik lapurtuko Santa Maritxuri. Ez duzu jendea behartuko hau bitxatik elgoi barrerako joan etorria oinez egitea. Errespetua zor diezu gurasoei. Beraz, atxurra hartu eta gero ez diezu gauean botak egin. Pipilin bana, omen dute, behintzat horrela ustela, batek luzea, elki omen du, lodi-lodia gainera, zau da gure galdera, bidak norena ote da, bidak norena ote da. Gure Juan Josek ala iten du, eskua gora eta bera, aita sanduak berriz horrela, hortik onduak atera, hortik onduak atera. Amatxo, ez duzu ulertu. Eta bidali guzu sagardoa eta jartzarana, azariak alaiak izan daitezen, Otoi jaunari. Erruki jauna, Kristo erruki. Jaungoiko maitea, Maritzu santuak primeran ematen digu bazkaltzen, baina erruki zaitez gutaz eta bidalizki guzu zupatxusak eta Filipinoak gauak luzeak eta gozoak izan daitezen, Otoi jaunari. Eta behin eta jaunari eskariak ostean, eskerrak eman beharko ditugu, pantxika. Eskerrak eman behar dizkiogu gure jaunari gugandik egiten duen guztiagatik. Guztiagatik. Eskerrak jaunari egunero ematen dugun ogiaren gatik. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti.
jaunari Maritzu bezalako santu bat guregana bidaltzeagatik. Eskerrik asko Gilen hor jartzeagatik, askoz hobeak zaude kamiseta barik. Eskerrak egin ditugun pekatuen zigorrik ez bidaltzeagatik. Eskerrik asko Gilen biluzteagatik, eskaintzeko daukazun gorputz puskagatik. Jesusentzat dituzuen opariak atean utz ditzakezue edo Maritzuri eman igandero bezala. Jaunak guztia eman digulako. Gure aita zeruetan zarana, santu izan berdin zure izena, eta etorri gaitezen bisara, egin zaituzu gaur, egunentzako sagradoa, barkatu gure mozkorrak, guk ere begira denak, barkatzen ditugun ezkero, eta mesedez zentzaldira eraman, baina gomaenik gora eraman gabe. Ea beti zuekin, ardoa beti gurekin, txampaina beti gurekin, alkohola beti gurekin. Eta guztio kontatik. Hau, nire odolaren karitza da. Eta zuentzat eta guztientzat pekadua barkatzeko isuriko dena. Vale. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko ederrena, santuak santu, piztiak pizti, zaburreko onena. Jauna, ni enaiz inor zu nere ohean sartzeko. Baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Alduena belauniko jarri dadila eta otoi egiteko behar beste denbora hartu dezala. Topea 2 minutu. Goikoaren akerra, zuk egin duzu munduko pegatua, errukia untza, jangoiko